Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko Andrea Okasibira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxelo Sotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Eta Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, usaitzen aldugu, bolbora usaia, ez dela? Nire asko gustatzen zaidana. Nire, bai, txikitatik, baitu duan usaia da, bolbora usaia. Eta badituzte 40 bat suziri botatzeko, oraindik ere. Gazteluko plazatik oso migusten da, suziria. Uzten duen arrastoa eta eztanda, hor zeru erdian. Esan dugu, tradizio gaita ikagarren urtean lehenengo txupin jaurtitze hori, baina 40ko hamarkadatik eta udaletxetik egiten dana, salbuespen batzuk egon dira pandemiak urteetan eta hori da? Bi salbuespen, bi urte, gerra zibila eta pandemia. Eta Iruñan beti gertatzen den bezala, errituak edo ohitutak sortzen ditu herriak, eta gero udaletxeak hartzen ditu eta ematen dio ofizialtasun alako barniz moduko bat, baina 1921, Juanito Etxepare Aramendi izaneko estankero errepublikano batek, igande jantzita, bota zuen, jaurti zuen Gazteluko plazatik, lehen txupinazoa, lehenago ere egiten ziren olakoak, eta gerra zibilak ebatzi zigun hori, Juanito Etxepare ere hil zuten, fusilatu zuten, eta 41 batean edo, Jokintxo Ilundain. Txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka. Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori Andrea Okasibira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxelo Sotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko
Oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordeak Araceli Sergio Aguilera, eta faiako zin mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dute. Faiako zin mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori berrogeita batean edo,
Jokintxo Ilundainek eta eraman zuten udaletxera. Ze giro, bortxe Nafarroko Larrialdetako zuzendari ordetzak izan du txupina jaurtitzeko hori esango dugu, oso pozik egon dira, eta orain ikusten dugu esan bezala, txupin txikiagoak jaurtitzen ari direla, udaletxetik, bestelako langileak izan direlako euren arteko, besarka da horiek, itxaso medikuare izan dugu gurekin, eta bertara joateko azen, guztiek batera bizitzeko, une hau, une magiko hau, momentu hau. Botako dugu lerroburu prototipikoa, estanda egin du jaiak, eta estanda honek eramanen gaitu gupida gabe uztailaren 14 arte agenda oso trinko batekin, pero bakutzak ikusiko du jai hartzen duen ala ez, ze erritmo daraman ala ez, baina gauza asko dago San Ferminetan egiteko zorionez. Udaletxeko plaza horretan txupina, esan dugu usaindu hemendik egiten dugula. Kituta daudela, jendeak, horien Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, horien Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, horien Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, horien Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, horien Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, horien Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, horien Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti
41ean edo Jokintxo Ilundainek eta eraman zuten udaletxera. Segiro, bortxe Nafarroako Larrialdeetako zuzendari ordetzak izan du txupina jaurtitzeko hori esango dugu, oso pozik egon dira, eta orain ikusten dugu esan bezala, txupin txikiagoak jaurtitzen ari direla, udaletxetik, bestelako langileak izan direlako euren arteko, besarka da horiek, itxaso medikoa ere izan dugu gurekin, eta bertara joateko azen, guztiek batera bizitzeko, une hau, une magiko hau, momentu hau. Botako dugu lerroburu prototipikoa, estanda egin du jaiak, eta estanda honek eramanen gaitu gupida gabe, uztailaren 14 arte, agenda oso trinko batekin, pero bakutzak ikusiko du jai hartzen duen ala ez, ze erritmo daraman ala ez, baina gauza asko dago San Ferminetan egiteko zorionez. Udaletxeko plaza horretan txupina, esan dugu usaindu hemendik egiten dugula. Berrogeita batean edo
Jokintxo Ilundainek eta eraman zuten udaletxera. Giro, bortxe Nafarroako Larrialdeetako zuzendari ordetzak izan du txupina jaurtitzeko hori esango dugu, oso pozik egon dira, eta orain ikusten dugu esan bezala, txupin txikiagoak jaurtitzen ari direla, udaletxetik, bestelako langileak izan direlako euren arteko, besarka da horiek itxaso medikoa ere izan dugu gurekin, eta bertara joateko azen guztiek batera bizitzeko, une hau, une magiko hau, momentu hau. Botako dugu lerroburu prototipikoa, estanda egin du jaiak, eta estanda honek eramanen gaitu gupida gabe uztailaren 14 arte agenda oso trinko batekin, pero bakutzak ikusiko du jai hartzen duen ala ez, ze erritmo daraman ala ez, baina gauza asko dago San Ferminetan egiteko zorionez. Udaletxeko plaza horretan txupina, esan dugu usaindu hemendik egiten dugula. Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori Jaun Andrea okasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losatasía musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, aburre egiten, ze momentu izan behar daude bai, ez da? Gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik usaitzen aldugu, bolbora usaia, ez dela? Nire asko gustatzen zaidana. Nire bai, txikitatik, baitu duan usaia da, bolbora usaia. Eta batituzte 40 bat suziri botatzeko, oraindik ere. Gazteluko plazatik oso ikusten da, suziria. Uzten duen arrastoa eta eztanda, hor zeru erdian. Esan dugu, tradizio gaita ikagarren urtean lehenengo txupin jaurtitze hori, baina 40ko hamarkadatik eta udaletxetik egiten dana, salbuespen batzuk egon dira pandemiak urteetan eta hori da? Bi salbuespen, bi urte, gerra zibila eta pandemia. Eta Iruñan beti gertatzen den bezala, errituak edo ohiturak sortzen ditu herriak, eta gero udaletxeak hartzen ditu eta ematen dio ofizialtasun alako barniz moduko bat, baina 1931an, Juanito Etxepare Aramendi izeneko estankero errepublikano batek, igande jantzita, bota zuen, jaurti zuen Gazteluko plazatik, lehen txupinazoa, lehenago ere egiten ziren olakoak, eta gerra zibilak ebatzi zigun hori, Juanito Etxepare ere hil zuten, fusilatu zuten, eta 40
41 edo, Jokintxo Ilundainek eta eraman zuten udaletxera. Segiro, bortxe Nafarroako Larrialdeetako zuzendari ordetzak izan du txupina jaurtitzeko hori esango dugu, oso pozik egon dira, eta orain ikusten dugu esan bezala, txupin txikiagoak jaurtitzen ari direla, udaletxetik, bestelako langileak izan direlako euren arteko, besarka da horiek, itxaso medikuare izan dugu gurekin, eta bertara joateko azen, guztiek batera bizitzeko, une hau, une magiko hau, momentu hau. Botako dugu lerroburu prototipikoa, estanda egin du jaiak, eta estanda honek eramanen gaitu gupida gabe, uztailaren 14 arte, agenda oso trinko batekin, pero bakutzak ikusiko du jai hartzen duen ala ez, ze erritmo daraman ala ez, baina gauza asko dago San Ferminetan egiteko zorionez. Udaletxeko plaza horretan txupina, esan dugu usaindu hemendik egiten dugula. Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori Jaun Andrea okasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, aburre egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik usaitzen aldugu, bolbora usaia, ez dela? Nire asko gustatzen zaidana. Nire txikitatik, baitu duan usaia da, bolbora usaia. Eta badituzte 40 bat suziri botatzeko, oraindik ere. Gazteluko plazatik oso ikusten da, suziria. Uzten duen arrastoa eta eztanda hor zeru erdian. Esan dugu, tradizio gaita ikagarren urtean lehenengo txupin jaurtitze hori, baina 40ko hamarkadatik eta udaletxetik egiten dana, salbuespen batzuk egon dira pandemiak urteetan eta hori da? Bi salbuespen, bi urte, gerra zibila eta pandemia. Eta Iruñan beti gertatzen den bezala, errituak edo ohiturak sortzen ditu herriak, eta gero udaletxeak hartzen ditu eta ematen dio ofizialtasun alako barniz moduko bat, baina 1931an, Juanito Etxepare Aramendi izeneko estankero errepublikano batek, igande jantzita, bota zuen, jaurti zuen Gazteluko plazatik, lehen txupinazoa, lehenago ere egiten ziren olakoak, eta gerra zibilak ebatzi zigun hori, Juanito Etxepare ere hil zuten, fusilatu zuten, eta 40
41 edo, Jokintxo Ilundainek eta eraman zuten udaletxera. Segiro, bortxe Nafarroako Larrialdetako zuzendari ordetzak izan du txupina jaurtitzeko hori esango dugu, oso pozik egon dira, eta orain ikusten dugu esan bezala, txupin txikiagoak jaurtitzen ari direla, udaletxetik, bestelako langileak izan direlako euren arteko, besarka da horiek, itxaso medikuare izan dugu gurekin, eta bertara joateko azen, guztiek batera bizitzeko, une hau, une magiko hau, momentu hau. Botako dugu lerroburu prototipikoa, estanda egin du jaiak, eta estanda honek eramanen gaitu gupida gabe, uztailaren 14 arte, agenda oso trinko batekin, gero bakutzak ikusiko du jai hartzen duen ala ez, ze erritmo daraman ala ez, baina gauza asko dago San Ferminetan egiteko zorionez. Udaletxeko plaza horretan txupina, esan dugu usaindu hemendik egiten dugula. Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori Jaun Andreok hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordeak Araceli Sergio Aguilera. Eta Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klein, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, usaitzen aldugu, bolbora usaia, ez dela? Nire asko gustatzen zaidana. Nire, bai, txikitatik, baitu duan usaia da, bolbora usaia. Eta batituzte 40 bat suziri botatzeko, oraindik ere. Gazteluko plazatik oso ikusten da, suziria. Uzten duen arrastoa eta eztanda, hor zeru erdian. Esan dugu, tradizio gaita ikagarren urtean lehenengo txupin jaurtitze hori, baina 40ko hamarkadatik eta udaletxetik egiten dana, salbuespen batzuk egon dira pandemiak urteetan eta hori da? Bi salbuespen, bi urte, gerra zibila eta pandemia. Eta Iruñan beti gertatzen den bezala, errituak edo ohiturak sortzen ditu herriak, eta gero udaletxeak hartzen ditu eta ematen dio ofizialtasun alako barniz moduko bat, baina 1931an, Juanito Etxepare Aramendi izaneko estankero errepublikano batek, igande jantzita, bota zuen, jaurti zuen Gazteluko plazatik, lehen txupinazoa, lehenago ere egiten ziren olakoak, eta gerra zibilak ebatzi zigun hori, Juanito Etxepare ere hil zuten, fusilatu zuten, eta 40
41 edo, Jokintxo Ilundainek eta eraman zuten udaletxera. Giro, bortxe Nafarroako Larrialdeetako zuzendari ordetzak izan du txupina jaurtitzeko hori esango dugu, oso pozik egon dira, eta orain ikusten dugu esan bezala, txupin txikiagoak jaurtitzen ari direla, udaletxetik, bestelako langileak izan direlako euren arteko, besarka da horiek itxaso medikuare izan dugu gurekin, eta bertara joateko azen guztiek batera bizitzeko, une hau, une magiko hau, momentu hau. Botako dugu lerroburu prototipikoa, estanda egin du jaiak, eta estanda honek eramanen gaitu gupida gabe uztailaren 14 arte agenda oso trinko batekin, pero bakutzak ikusiko du jai hartzen duen ala ez, ze erritmo daraman ala ez, baina gauza asko dago San Ferminetan egiteko zorionez. Udaletxeko plaza horretan txupina, esan dugu usaindu hemendik egiten dugula. Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori Jaun Andreok hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa erosotasia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Eta Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, usaitzen aldugu, bolbora usaia, ez dela? Mila asko gustatzen zaidana. Nire, txikitatik, baitxu duan usaia da, bolbora usaia. Eta batituzte 40 bat suziri botatzeko, oraindik ere. Gazteluko plazatik oso ikusten da, suziria. Uzten duen arrastoa eta eztanda, hor zeru erdian. Esan dugu, tradizio gaita ikagarren urtean lehenengo txupin jaurtitze hori, baina 40ko hamarkadatik eta udaletxetik egiten dana, salbuespen batzuk egon dira pandemiak urteetan eta hori da? Bi salbuespen, bi urte, gerra zibila eta pandemia. Eta Iruñan beti gertatzen den bezala, errituak edo ohiturak sortzen ditu herriak, eta gero udaletxeak hartzen ditu eta ematen dio ofizialtasun alako barniz moduko bat, baina 1931an, Juanito Etxepare Aramendi izaneko estankero errepublikano batek, igande jantzita, bota zuen, jaurti zuen Gazteluko plazatik, lehen txupinazoa, lehenago ere egiten ziren olakoak, eta gerra zibilak ebatzi zigun hori, Juanito Etxepare ere hil zuten, fusilatu zuten, eta 40
41ean edo, Jokintxo Ilundainek eta eraman zuten udaletxera. Segiro, bortxe Nafarroako Larrialdietako zuzendari ordetzak izan du txupina jaurtitzeko hori esango dugu, oso pozik egon dira, eta orain ikusten dugu, esan bezala, txupin txikiagoak jaurtitzen ari direla, udaletxetik, bestelako langileak izan direlako euren arteko, besarka horiek itxaso medikuare izan dugu gurekin, eta bertara joateko zen guztiek batera bizitzeko, une hau, une magiko hau, momentu hau. Botako dugu lerroburu prototipikoa, estanda egin du jaiak, eta estanda honek eramanen gaitu gupida gabe uztailaren 14 arte agenda oso trinko batekin, pero bakutzak ikusiko du jai hartzen duen ala ez, ze erritmo daraman ala ez, baina gauza asko dago San Ferminetan egiteko zorionez. Udaletxeko plaza horretan txupina, esan dugu usaindu hementik egiten dugula. Zallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori Jaun Andreok hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxelo Sotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi Zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan also Rising irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai, ez da? Bai, gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik usaitzen aldugu, bolbora usaia, ez dela? Nire asko gustatzen zaidana. Nire bai, txikitatik, bai, baitu duan usaia da, bolbora usaia. Eta batituzte 40 bat suziri botatzeko, oraindik ere. Gazteluko plazatik oso ikusten da, suziria. Uzten duen arrastoa eta eztanda hor zeru erdian. Esan dugu, tradizio 31. urtean lehenengo txupin jaurtitze hori, baina 40ko hamarkadatik eta udaletxetik egiten dana, salbuespen batzuk egon dira pandemiak urteetan eta hori da? Bi salbuespen, bi urte, gerra zibila eta pandemia. Eta Iruñan beti gertatzen den bezala, errituak edo ohiturak sortzen ditu herriak, eta gero udaletxeak hartzen ditu eta ematen dio ofizialtasun alako barniz moduko bat, baina 31an, 1931an, Juanito Etxepare Aramendi izaneko estankero errepublikano batek, igande jantzita, bota zuen, jaurti zuen Gazteluko plazatik, lehen txupinazoa, lehenago ere egiten ziren olakoak, eta gerra zibilak ebatzi zigun hori, Juanito Etxepare ere hil zuten, fusilatu zuten, eta 40
batean edo, Jokintxo Ilundainek eta eraman zuten udaletxera. Segiro, bortxe Nafarroako Larrialdetako zuzendari ordetzak izan du txupina jaurtitzeko hori esango dugu, oso pozik egon dira, eta orain ikusten dugu, esan bezala, txupin txikiagoak jaurtitzen ari direla, udaletxetik, bestelako langileak izan direlako euren arteko, besarka da horiek, itxaso medikoa ere izan dugu gurekin, eta bertara joateko azen, guztiek batera bizitzeko, une hau, une magiko hau, momentu hau. Botako dugu lerroburu prototipikoa, estanda egin du jaiak, eta estanda honek eramanen gaitu gupida gabe, uztailaren 14 arte, agenda oso trinko batekin, pero bakutzak ikusiko du jai hartzen duen ala ez, ze erritmo daraman ala ez, baina gauza asko dago San Ferminetan egiteko zorionez. Udaletxeko plaza horretan txupina, esan dugu usaindu hemendik egiten dugula. Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, horien. Jaun Andrea okasi dira 2026ko San Ferminak, Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasatazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe, Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik usaitzen aldugu, bolbora usaia, ez dela? Nire asko gustatzen zaidana. Nire bai, txikitatik, baitu duan usaia da, bolbora usaia. Eta bat dituzte 40 bat suziri botatzeko, oraindik ere. Gazteluko plazatik oso ikusten da, suziria. Uzten duen arrastoa eta eztanda hor zeru erdian. Esan dugu, tradizio hogeita ikagarren urtean lehenengo txupin jaurtitze hori, baina 40ko hamarkadatik eta udaletxetik egiten dana, salbuespen batzuk egon dira pandemiak urteetan eta hori da? Bi salbuespen, bi urte, gerra zibila eta pandemia. Eta Iruñan beti gertatzen den bezala, errituak edo ohiturak sortzen ditu herriak, eta gero udaletxeak hartzen ditu eta ematen dio ofizialtasun alako barniz moduko bat, baina 1931an, Juanito Etxepare Aramendi izeneko estankero errepublikano batek, igande jantzita, bota zuen, jaurti zuen Gazteluko plazatik, lehen txupinazoa, lehenago ere egiten ziren olakoak, eta gerra zibilak ebatzi zigun hori, Juanito Etxepare ere hil zuten, fusilatu zuten, eta 40
41 edo, Jokintxo Ilundainek eta eraman zuten udaletxera. Segiro, bortxe Nafarroako Larrialdeetako zuzendari ordetzak izan du txupina jaurtitzeko hori esango dugu, oso pozik egon dira, eta orain ikusten dugu esan bezala, txupin txikiagoak jaurtitzen ari direla, udaletxetik, bestelako langileak izan direlako euren arteko, besarka da horiek, itxaso medikuare izan dugu gurekin, eta bertara joateko azen, guztiek batera bizitzeko, une hau, une magiko hau, momentu hau. Botako dugu lerroburu prototipikoa, estanda egin du jaiak, eta estanda honek eramanen gaitu gupida gabe uztailaren 14 arte agenda oso trinko batekin, pero bakutzak ikusiko du jai hartzen duen ala ez, ze erritmo daraman ala ez, baina gauza asko dago San Ferminetan egiteko zorionez. Udaletxeko plaza horretan txupina, esan dugu usaindu hemendik egiten dugula. Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, horien. Jaun Andrea okasi dira 2026ko San Ferminak, Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losotasia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe, Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Eta Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, usaitzen aldugu, bolbora usaia, ez dela? Nire asko gustatzen zaidana. Nire, bai, txikitatik, baitu duan usaia da, bolbora usaia. Eta batituzte 40 bat suziri botatzeko, oraindik ere. Gazteluko plazatik oso migusten da, suziria. Uzten duen arrastoa eta eztanda, hor zeru erdian. Esan dugu, tradizio gaita ikagarren urtean lehenengo txupin jaurtitze hori, baina 40ko hamarkadatik eta udaletxetik egiten dana, salbuespen batzuk egon dira pandemiak urteetan eta hori da? Bi salbuespen, bi urte, gerra zibila eta pandemia. Eta Iruñan beti gertatzen den bezala, errituak edo ohiturak sortzen ditu herriak, eta gero udaletxeak hartzen ditu eta ematen dio ofizialtasun alako barniz moduko bat, baina 1931, Juanito Etxepare Aramendi izaneko estankero errepublikano batek, igande jantzita, bota zuen, jaurti zuen Gazteluko plazatik, lehen txupinazoa, lehenago ere egiten ziren olakoak, eta gerra zibilak ebatzi zigun hori, Juanito Etxepare ere hil zuten, fusilatu zuten, eta 40
41 edo, Jokintxo Ilundainek eta eraman zuten udaletxera. Segiro, bortxe Nafarroako Larrialdetako zuzendari ordetzak izan du txupina jaurtitzeko hori esango dugu, oso pozik egon dira, eta orain ikusten dugu, esan bezala, txupin txikiagoak jaurtitzen ari direla, udaletxetik, bestelako langileak izan direlako euren arteko, besarka da horiek, itxaso medikoa ere izan dugu gurekin, eta bertara joateko azen, guztiek batera bizitzeko, une hau, une magiko hau, momentu hau. Botako dugu lerroburu prototipikoa, estanda egin du jaiak, eta estanda honek eramanen gaitu gupida gabe, uztailaren 14 arte, agenda oso trinko batekin, pero bakutzak ikusiko du jai hartzen duen ala ez, ze erritmo daraman ala ez, baina gauza asko dago San Ferminetan egiteko zorionez. Udaletxeko plaza horretan txupina, esan dugu usaindu hemendik egiten dugula. Faiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, horien. Jaun Andrea okasi dira 2026ko San Ferminak, Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Ederra, hemendik, Burgoen plazatik usaitzen aldugu,